Turn down for what? Turn down for what? 24.903. Bai, sortea. Kotxe bat erosiko dut, Pirineoetan etxe bat, bidaiatuko dut pila bat, eta aberatsa naiz, bai, aberatsa naiz. Marko Marekin, loteria tokatu da. Earra, 2 milioi euro. 2 milioi! Eta Donostian bizi da. Hemen txe? Bai, guazera. Baina lehenengo, Trago batzuk. Bai! Beste bat! Nahi bukatu dut. Bestean da. Bai, polizia, hemen nire bentaberri, bi lapur etorri dira eta lapurtzera eta bi pistola dituzte etorri orain bertan, hor. Polizia gara, ireki. Kartzelea zoazte. Zintzaten zuen, txera guri olatzeko, txerrik! Venga, kartzela zer dago, Zer da kartzela? Satanasen lehua? Kartzelea da bertan.